Juana Francisca Arzuagaren testigantza irakurtzera noa. Honela dio. Abuztuaren 21ko goizean, tropa aliatuek Donostiari eraso egin zioten. Eta ni, aitaren etxetik atera nintzen, plaza zaharrean bizitzen aizpa Maria Carmen Arzuagaren zeregin pribatuak betetzera. Bitarte horretan, iria sutan hasi eta erasoaldia egin zutenez, aitaren etxera itzuli ordez, aizparenean geratzea erabaki nuen. Bertan, gizon bakar baten babespean, 7 emakumeraino bildu ginen. Haietatik 5 ezkongabe, bestea larguna eta bestea ezkondua. Plaza zar hartan sartu bezen laster, aliatuak hasi ziren etxeetako sarrerak irekitzen, ateak txikitzen eta goiko pisuetan aurkitzen zuten guztia osten. Nik eta beste 6 lagunek garaje pribatuan sartu behar izan genuen. Hasierako amorru hura, neu nintzen tokian bainetin, pixka bat baretu zenean, gizon hark ala aholkatuta, esandako tokitik atera ginen. Janedanen bat hartu eta gordelekura itzultzeko asmoz. Bertatik irteten hasi bezain laester, ordea, berriz sartu ziren etxe hartan militar ingeles eta portugesak, eta dirua eskatu ziguten. Niri, neukan diru guztia eskuineko behatz erakuslean neukan urrezko erastuna eta ezkerreko belarritakoa, belarria urratuta gainera, erautzi zizkidaten. Erastuna gorde, baina belarritakoa erdeinatu zuten, balio eskasekoa zelako eta beste belarrikoa bere tokian utzi zuten ere. Erasoaldia gertatzen ari zenean eta bera ikusteko plazeragatik, etxiko leio bateko zirrikitura gerturatuta, eskuin besoan bala batek igurtzia egin zidan. Mina handia eragin zidan, baina hori kezkagarria izan da ere, balazoak izan zitzakeen ondorien beldur nengoen ni, odolasko galtzen ari nintzelako. Soldaduek diruak eta urrezko erastunak kendu zizkidatenean, ia erabat larrugorrian laganin dutenez, eta gainera, ezker belarritik ere odolak galtzen ari nintzenez, erabat txundituta, bazter batera baztertu nintzen une batez. Bitarte horretan, soldaduek jarraitu zuten gainerako emakumei dena urratzen eta erauzten. Atzenean, kontura geroz eta larriago bihurtzen ari zela, eta denak bortxatu nahian hasi zitzaizkigula ikusirik, etxeko teilatura igotzea deliberatu nuen eskapabidetza. Bertatik, Andreaien garrasia eta oiuak etengabe aditu nituen. Nire iritzirako emakumeek era guztietako jazar eta laidoak sufritu zituzten. Baina nik, teilatutik jaitsi gabe irain nuen, biharamun egun sentirarte. Orduan, herritik kanpora egin nuen, oinutsik eta nire egoera tristearekin errukiturik, norbaitek lagazidan kapusai zahar batez jantzita. Nire bizitzako gaurik lazgarriena izan daura. Honen bestez, Juana Francisca Arzuagaren hitzak. Gero, epaileak diona hauxe duzue. Erantzun duen guztia berez dakiena da eta egiatzat eman daiteke, aitorpena zinpean egin duelako. Adierazpena irakurri eta herri hizkuntzan ulertarazi zitzaion eta ondoan egiaztatu, berretsi eta ez zuen izenpetu testiguak idazten ez dakielako. 18 urte beteak dituela adierazi zuen. Zuka mazazpi esan dezu, baino, hemen jartzen du, 18. Denbora pasatzen da. Ba, bai, denbora pasatzen da, klaro, hoxe. Dena dela, alkatea sinatu zuen hau, berak etzekielako eta ezintzulako. Eta hori guztia, egia dela berretsiz, eskribau honek dio, Manuel Bernardo Larrondo Gunok sinatu nuen. Gero, Ramon Antonio Goibideta Jaunak. Hau izango zen seguraski, ba,
hori kontatzen duen aldo.